Kaixo lagunak egunon. Une honetan ireki nahi dut kanal berri hau zuekin komunikatzeko pixka bat, zeren ailatu da momentu bat bidaltzen diazuen email guztia konsultaekin, galderakin, sugerentzikin, ez naiz gai erantzuteko guztiei, zeren ez dit denbora ematen. Lehengo eren egun etxera iritsi nintzen, lanaldia bukatutzat ematen nuen momentuan, eta begiratu non, por si acaso, zenbat email neuzken pendiente, eta topatu nintzen 100 email baino gehiago oraindik erantzun gabe, eta horietako asko zuenak ziren, badudakin, konsultakin, protokoloekin, eta hodun erabaki non, horrela imposible da, eta hodun astero, kanal honetan, saiatuko naiz erantzuten zuek planteatzen diazuen zalantza, duda, galderak edo sugerentziak, iradokizunak, nolabait motzean erantzuten joateko. Hasi gaitezen Lehenengoa, asko plantatu dezue zuen zalantza, zuen duda, protokolo jaso zenutenean, baino metro eta bateko distantzia mantenduko da. Dauzkagu baliabidek dauzkagunak, gure edifiziok eta gure gelak dienak. Orduan, gobernuak gaur arte ez digu eskaini ez diru gehiago, ez personal gehiago, ez rekurso gehiago. Beraz, dauzkagun baliabideak. Baina, beste gauza bat kontuan hartu bat dezue. Benetan uste duzu ume txikiak, adibidez infantilekoak, 5, 6, 3, 4, 5, lehen hezkuntzakoak, 5, 6, 7, 8, 9, umeak nahiz eta bere maiti beste maira metro eta erdiko distantzia egon hori errespetatuko dala. Errealitaten gela barruan praktikan hori imposible da. Umeak mugitu egiten dira, galderak egiten dute, lagunei ukitu egiten dute. Orduan, distantzi hori da referentzi bat, baina errealitatean kasi imposible da hori mantentzea hortan. Orduan, hartu dezagun referente bezala, une honetan lehen hezkuntzatik aurrea gure ikasle guztien maskarillakin daude, nahiko arazoa sortzen digu, baino saiatu behar gea horrela kudeatzen. Bigarren gauza, burbuilak. Badakizue protokoloan ikastola antolatuta dagoela 5 burbuilatan. Eta asko galdetzen dezu, baina burbuila horiek handiegiak dira, 100 ikasle baino gehiago dute, burbuila gehienak, hezkuntzan eta lehen hezkuntzan da DBH-en, egia da. Baina, errealitaten burbuilak asko planteatzen dut, eta zergatik ez dira planteatzen gelaka. Kontuan izan behar da, itxaropen ikastolak 600 ikasle dituela. Hoiek 30 gela daudela. Orduan, ikastola antolatzea 30 burbuilakin praktikan da imposible. Orduan, nola daude antolatuta burbuina? Burbuina daude antolatuta zikloka, badakizue. Baina ziklo barruan gero antolatuta dago saiakera bat egiten da gela bakoitza ahalik eta harreman gutxien edukitzea besteekin, ziklo barruan ere. Orduan, ze gertatzen da, momentu baten positibo bat ematen bada. Positibo bat ematen bada, nolabait aurrikusita duguna da, positibo horren inguruan, hau da bere gelakideak gehien bat, horiek izango diela lehenengok nolabait kuarentena egin beharko balute, edo PCR probak egin beharko balira, egingo zutenak. Baina ez bakarrik gela barruan, gero goiztiarren zerbitzua, autobusa eta jantokia antolatzen dira eta antolatuko dira, hori kontuan hartuta. Horrek zer esan nahi du? Goiztiarren zerbitzua egongo dira 4 goiztiar talde. Bat HH-koa, bestea LH lehenengo ziklokoa, bestea LH bigarren ziklokoa eta beste bat DBH-koa. DBH-en ere, aste honetan ez, datorren astetik aurrea DBH-en ere egongo da goiztiarren zerbitzua. Jantokia nola antolatzen da? Jantokia dago burbuila bakoitza egongo da bakarrik jantokian tokatzen zaiona. Baina burbuila hori bera ere jantokian antolatuta egongo da gelaka. Zer esan nahi du horrek?
burbuila baten barruan ikasleak gela batekoak ukitzen badira, batzu besteekin, jantokian ere beti bereiekin egongo direla, horrela kutsadura bat ematen baldin bada momentu batean, beti ingurukoak berdinek izateko. Saiatuko gea horrela izaten. Bale? Gero beste gauza bat, aipatu nahi nukena, baita ere, ordutegiarena. Batzuk planteatzen duzu, asko planteatu duzu, eskalonamenduen nola egin, nola ez egin, gehiago egin beharko zen. Egin dugu planteamendu bat oso ondo estudiatu dugu ikastola dituen sarrera guztiak eta nola moldatu. Hor, lehenengo aste honetan ikusi dugu arazotxo bat, adibidez. Guk behar dugu HH-koak, nolabait 9 laurden gutxitako dena gelatan egotea. Une honetan patioan goizetan zer gertatzen da, HH-ko prestatzen hasten dira, baina, karo, jakasi 10 gutxik izaten die eskilarak igotzen hasten dianean. Orduan bai esforzo bat eskatu badizuegula familiei, mesedez, HH-koi. Izan badakea oso zorrotz ordutegiarekin. HH-ko ikasleak 9 laurden gutxietako gela barruan egon behar dira. Beraz, patioan lehenago antolatu behar da, eta horiek igo behar dira 9 laurden gutxietako bere gelara. Zergatik, zeren gero eskilara horietatik jun behar direlako DBH-ko ikasle guztiak, bai autobusen datoztenak eta bai gero oinez datoztenak bere geletara. Lehenengo aste honetan biligea DBH-ko lehenengo eta bigarren mailakoekin, baina datorren astean ja bueltatzen dira baita ere 3. eta 4. mailakoak, beraz gehiago. Orduan beharrezkoa dugu HH-ko ikaslea laurden gutxitako bere gelatan egotea, gero eskilaratan ez topatzeko batzuk besteekin. Bale? Eta, gauza asko daude tinteroan, baina pizkanaka joango gara hau erantzuten. Datorren astean gehiago. Agur!